Anikuni shawani, Anikuni shawani, Awawa bikana shaina, Awawa bikana shaina, Awani bisini, Awani bisini. Déjà vu. Ez nuke esango, enekienik. Zerbaitek, norbaitek, abizatu ninduen. Déjà vu. Pepito Grillok, edo. Arratsaldeon. Eskerrik asko nirekin egoteagatik egun berezi honetan. Ze niretzat, liburu asko ditut ja idatzita, baina hau da nire lehenengo liburu poema euskara. Orduan, niretzat da nire lehenengo liburua. Zenbat denbora nire azken liburua argitaratu zenetik? 4 urte. Zenbat denbora euskara nire bihotzean eta kuadernotik atera gabe. Duela igual 20 urte. Zenbat denbora itxaroten liburu hau argitaratzeko? Denbora dezente ere bai. Ze liburu hau zu motelean idatzi dut eta. Eskerrak eman nahi dizkiet, etorri zareten guztioik, eta esan nahi dut liburu hau dedikatuta dagoela nire familiari. Gainera hemen daukat familiako batzuk etorri direnak Markinatik, Durangotik, Bilbotik, eta nire gurasoei. Nire gurasoak eta nire izeba osabak jaengoak dira. Orduan, esan dezakegu,
sustraiak direla jaengoak, baina ostoak direla euskaldunak. Beraz, zuentzat, bihotzez dedikatuta. Dedikatuta dago ere bai, euskara irakasle. Zergatik asko ikasi dudalako irakasleekin. Hemen zaudete irakasle batzuk, nirekin ere lan egiten dutenak, eta haiekin ere bai asko ikasi dut. Eta dedikatzen diot liburua ere bai ikasten duen, euskara ikasten duen bati, edo nori. Animoak emateko eta aurrera jarraitzeko. Hitz egiten, irakurtzen, eta zergatik ez, idazten. Liburu hau, lehen esan dudan bezala, zu motelean idatzita dago. Hasieran elebidunean idatzi nahi nuen, baina ezinezkoa egiten zitzaidan. Begira, idazten nuen alde batetik gaztelaniaz gero itzultzeko euskarara, eta ateratzen zen beste poema bat. Eta alderantziz, gaztelaniatik euskarara eta beste poema bat. Beraz, erabaki nuen, ez nuela egingo elebidun. Orain ulertzen dut oso ondo itzultzaileen lana. Atera behar zara askotan zure hitzetatik beste leku batean jartzeko itzulpena egiteko. Esan dut dedikatzen diedala euskara ikasten dutenei. Nik badakit zer den euskara ikastea, nire ama hizkuntza gaztelania da, baina ja daramat zenbat urte gara matzatia euskara ematen, 22, 23, 25 euskara ikasi nuenetik. Eta nik badakit prozesua nolakoa den. Eta honekin, liburu honekin, omenaldi txiki bat eman egin nahi diet euskara ikasten ari direnei motibatzeko, jakiteko, ailega daitekela idaztera, nahi badute, baina batez ere irakurtzera, eta hitz egitera animatzen ditut. Gaur daukagu, ditu lagunak hemen, eskerrik asko lagunak hemen egoteagatik, eta badakit zuetako batzuek ez dakizuela euskara. Eta, zertxo bait joango naiz itzultzen ulertzeko. Hemen daude nire lagun minak, poetak maiatzeko lagunak, el Club de los Poetas Rojoseko batzuk, jende asko, lagunak, eskerrik asko, nirekin egoteagatik gaur. Gurekin egoteagatik, enago gaur bakarrik, gaur nago oso ondo lagunduta lagunekin ere bai. Eta badaude ere bai hemen, badago talde bat oso berezia dena, eta Paulo Freiretik datoz. Ikasleak dira, Lidia da irakaslea, eta daude, gaztelania eta zertxo bait euskara ikasten. Eta nondik datozen gainera? Marokotik, Saharatik, Senegaletik, Nigeriatik, Tanzaniatik, inmersio talde batean. Hor daude guztiak. I eskerrik asko, ulertu duzue. Eskerrik asko. Espero dut gaur euskara entzuterakoan geratzea musikarekin, doinuarekin, eta zertxo bait seguro ulertzea. Mila esker ere bai, alkate jauna, zinegotziak miren, nora hortik ikusi dut ere bai, mila esker. Egia da niretzat gaur momento berezi bat dela. Nire gurasoak hor daudela, ez direla, ez dute piperrik ulertzen. Eta, nire lenguzinak bai. Eta, ezke hori da, esan dudana lehen, guia gara osto euskaldunak, eskerrik asko. Eloi utzi dut hortik, ere bai montaia egin duena eta nirekin gaur daudenak. Sangita Oiarzabal, Eneko Etxegarai, Paco Izagirre, aterako dela, eta Ana Moreno. Zer esan, quería deciros que muchísimas gracias. Seguro que todo esto ya lo habéis entendido, no lo tendré que traducir, las gracias y todo esto. Pero sí deciros que este libro está dedicado a mi familia, que mirad, mi familia viene de Jaén,
Hay quien estáis aquí de Marruecos, de Tanzania, de Nigeria, pero mi familia pues también vino de Jaén y aquí estamos, las hojas, lo que ellos han sembrado, ya somos hojas euskaldunas y os animo a aprender euskera y, bueno, castellano, euskera y a manejaros también. A nada que poquito que sepáis, a intentar comunicaros en euskera. Aupai, ¿vale? Eskerrik asko. Bueno, badago beste gauza bat oso importantea dena liburu honetan. Ikusi duzuelen teloian Antzon Balberde. Antzon Balberdek aukeratu zuen liburu honetatik poema bat, eta hain zuzen ere aukeratu zuen Zenbat denbora poema izenekoa. Eta musikatu zuen, eta azken diskoan abesti bat da. A ber, zuek ulertuko didazue zer zen niretzat, entzun nuenean, berak deitu zidanean esateko hori egingo zuela. Pues bueno, ez dut hitzik hori esateko. Ze poza, vamos, eske bizitza osoan ikusten dut ez dudala horrelako oparirik jasoko. Bueno, pues igual bai, ez dakit. A ber, baina bueno, da, niretzat nago oso eskertuta. Antzon Balberdek ere egin du hemen hitzaurrea. Esan zidan, nik ez dakit hori egiten. Baina, bueno, hemen egon zenean, Poetak Maiatzean, hitz batzuk esan zituen, ez dakit, teloiarekin igual ez dituzue hitzak entzun. Bueno, esaten duena da, batez ere hori, murgiltzeko liburuan, murgiltzeko naturan, ze naturari buruz hitz egingo du, eta denbora, nola joaten den denbora pasatzen kontatzen du liburuak. Eta berak esaten duen bezala, eseri sofa batean, eta irakurri. Antzon Balberde ha musicado uno de los poemas del libro y eligió el que da título al libro. Pero tengo que decir que no era el título que yo había elegido para el libro. Había elegido Déjà vu, el que ha leído antes Sanguita. Pero fue tal el subidón que me dio cuando eligió el poema que le he puesto al libro el título Zenbat denbora. Eta gero konturatu naiz, benetan titulu horik egokiena zela Zenbat denbora. Eta orain irakurriko dizuet Zenbat denbora. Abestu gabe. Poemak, kokatzeko, imagina ezazue, sofa batean zaudetela, sofa edo eserleku batean, liburu bat irakurtzen ari zarete, eta nire hori gertatzen zait askotan, zuei ere bai gertatzen zaizuen. Eta geratzen naiz, igual irakurri dute pasarte bat, eta geratzen naiz como hipnotizada, con el libro en las manos, me quedo después de leerlo, no de leer el libro entero, puede ser que haya leído un poquito, y me quedo pensando, me va llevando a otro mundo, a una tercera dimensión. Pues de esto habla este poema. Imaginaros que habéis leído un libro y que estáis en ese momento en trance que habéis leído, a ver dónde os lleva. Zenbat denbora. Besaulkiaren ertzean eserita, liburu itxi bat esku artean, gorputza tentzioz beteta, lepoa mugiezin, aurkitzen dut neure burua. Zenbat denbora daramatonela. Irakurri berri dudan poema, barrenean kateatu zait, korridore baten paretak sortuz, non oroitzapen enbrioiek irrizte egiten dute, korridorearen likido amniotikoaz blai. Enaiz esperoan egongo gerezi ondoak loratu arte. Nire bihotzaren taupada ozenek argi dute ez direla Peneloperen kartzelari izango. Enaiz azken gerezien esperoan egongo. Nire arima, gereziak babesten dituen zarearen barnean zelatan, txoriek jateko grinatik
urrun gelditzen da. Nire arima ez dago iraungitze data baten menpe. Eskerrik asko. Askotan noa mendira, askok dakizuenez apeian izen daukat etxe bat, eta niretzat gauzarik politena da basora, izki basora joatea. Askotan eramaten dut arazoren bat edo kezkaren bat buruan, baina hasten naizenean igoeran, hasieran nire begiak daude beherantz begira, baina ibili ahala nire begira da joaten da altxatzen, eta bukatzen dudanean paseoa bare bueltatzen naiz etxera. Me enteré hace poco que se llamaban baños de bosque. Y es algo que hago habitualmente en el bosque de Izki, que lo tenemos aquí a 20 minutos, que tenemos un paraíso. Pues voy a pasear por el bosque, llevo muchas veces una carga grande de pensamientos o de proyectos, o no tengo muy claro cómo hacer. Y a medida que voy subiendo, el bosque me ayuda y me va dando soluciones. Venga, Paco, guazen mendira. Igoera kaitua, bidearen zailtasunean murgildurik, pauso bakoitzarekin lurra zulatuz, gorputz osoaren zama daramate nire begiek. Aurrera egin nahiaren ahaleginak betetzen du espazio osoa, harik eta zergaitia oso ondo jakin gabe, betazalek gora egin eta begien aurrean pagoek abetutako basoa agertzen zaidan arte. Eta haien osto golenen artean arratsaldeko zeruaren zati ebakiak. Lurraren erakargarritasunetik askatuta, arnasa estutzen didan aldapa ahaztuta, nire begiradak aurrera egiten du ibilbidean lagun ditudan enborrek bultzaturik, harik eta gailurra jotzean, landareria aldatzen den arte, eta nire begietara gertzen den ibarra. Eguzkiak bere azken izpiak eskaintzen dituenean, lur segatu berriek patchworka osatzen dute mendi ertzez jositako udaloialez. Erentzugea, urrezko eraztunetan kiribildua, ostotzaz estalitako aldapa urrunean irristatzen da. Eztarria esitzen zidaten errotarriak eramanez. Esnatu da baso-ontza, gerizen zeintzailea. Haren kantuak gauaren iluna adierazten du, itzuli behar dudala gogora ekarriz. Ibilbidearen bihurgune batean nire existentziaren kateak askatu dira, eta itolarri zitzaidan pisua arindu. Nire espiritua bare itzuli da. Naturarekin jarraitzen dugu, eta orain, Ana Morenok, eta Ana Moreno da nire lehengusina ere bai, eramango gaitu hortensiak ikustera, baina hortensia hauek ikusiko duzue kolorea aldatuko dutela. Bueno, vamos con las hortensias, con Ana Moreno, que es mi prima. Hortentzien uda. Itsasoak nire odola baitu eta hortentziak engainatu zituen.
nire mareagatibuen indar suminduak, makalen ostoan azpialdea gogoraztindu zuen, iparraldeko haizea itxas brisa bihurtuz. Kostalderik gabeko basoan, goizeko intzaren atxari, kresalaren usaina aditu zitzaion. Hortentziak, itxasoaren presentzia susmatzean, sekula baino indar handiagoz loratu ziren. Eta ilargi gabeko gau hartan, nire zainetan kateatua zegoen itxasgorak, ekaitz bortitz batean ustu zuen bere amorrua. Ez dakit nola, baina lorategiko belarra urdin bihurtu zen. Arratsalde batean, Donostian nengoela, nire semea han bizi da, eta joan ginen egun baterarekin pasatzera. Portuan, ume batzuk zeuden jolasten. Txanpon bat, jendea botatzen ziren txanpon bat, eta haiek, burutik bera bota, eta txanpona hartu. Eta galdetu nien, zer jolas da hori? Eta esan zidaten, a buscar la perrita. En el puerto de Donosti, un día que andaba por allí, pues vi unos niños jugando. Y eran niños, esta vez digo niños, no niños y niñas, porque era una cuadrilla de chicos aquel día. Y la gente les tiraba monedas y ellos se tiraban de cabeza, cogían, la moneda era para ellos. Y les pregunté, ¿qué juego es este? Y me dijeron, pues se llama A buscar la perrita. Y me dijeron, pero tú no eres de aquí, ¿verdad? Y pues no soy de Donosti. Dices que este juego es ya de nuestros antepasados. Eta horrela, begira, hitz horiek zu ez zara hemengoa, tú no eres de aquí. Hasieran zen galdera bat, no? Haiek egin zidaten como pregunta, tú no eres de aquí. Baina nik geratu nintzen honekin, eta ez zara hemengoa, no eres de aquí, no eres de aquí, no eres de aquí. Eta poema hau hasi zen jolas batekin, baina bukatzen du beste leku batean, itsasoan. Eta itsasoan ona datozenak, ze bere bizitza galtzen dute askotan batera batean. Eta, begira hori gertatzen da poesiarekin, eta hori gertatzen zain niri idazten dudanean. Hasten naiz poema bat idazten kontatzen historia hori, baina gero badago zerbait eramaten nauena beste leku batera. De un juego de niños, de a buscar la perrita, se convierte en un poema de denuncia. El no eres de aquí, no eres de aquí, no eres de aquí. Y el agua, el mar, también muchas veces, por desgracia, y es lo que comentaba, que se convierte en un poema reivindicativo, ¿no? De denuncia, ¿no? De lo que está pasando en el océano con todas las personas que intentan venir a buscar una vida mejor. Vamos a buscar la perrita, Eneko Etxegaray. A buscar la perrita. Donostiako portuan algarak eta ronkak. Mutiko batzuen oiuak malekoian. Txanpon bat bota eta hartuko dugu. Ilaran, eserita, udako jolas bat besterik ez da. Jolas horren izena galdetzen diet. Ez ara hemengoa, ez da? Eta salpen guztiekin. Aintzinako jolas bata. A buscar la perrita. Belaunaldi, umeok egin dugu. Arro diote. Egun batean, bakoitzeko 12 ura atera genuen. Gaur 10 zentimo. Ez zara hemengoa, errepikatzen dute olatuek. Urak ere, ametzen oihartzunak ekarriko ditu. Ez zara hemengoa, ez zara hemengoa, ez zara hemengoa. Urak ere, etorkizunaren oihartzuna akabatuko du. Zer ekar dezake urak? Poetari hitzak ekarri zizkioten olatuek, poema idazteko. Zer ekar dezake urak? Ontsi xipristin honetan, bizitza berri baten ametzak. Zer ekar dezake urak? Ez zara hemengoa, eta olatuak zue ametza jipoituko dute. Gaur eta atzo,
hondartzatik gertu, olatuek itxaropenak suntsitzen dituzte. Zer egin, zer egin, zer egin. Jakin izan banu, enukeen egingo, baldintza irreala. Badakit bizitzak onena ekar dezakeela, edo dena uka dezakeela, edo zuntzi dezakeela. Jakitean nahiago, orduan, nintzatekeen bide honetatik pasatuko, baldintza irreala. Arriskatzen naiz, eroriz ikasten da oinez. Hor dago koska, zangita egin edo zer egin? Egin. Egin. Erortzen gara, altzatuko gara berriro. Hondartzara bueltatzen gara berriro, baina orain goaz asko gustatzen zaidan paradisu batera. Ea. Iera goaz. Eara joan nintzen, pues, duela urte pare bat edo hiru igual, bueno, zenbat denbora, ez dakit. Eta nire lagunekin, Jon Larrinagarekin eta Marijerekin eta bere alabarekin eta lagunekin, pues bueno, egon nintzen egun batzuk, oso egun politak, ean badago festival bat, poesia egunak, eako poesia egunak, eta bueno, han eman nituen egun batzuk, eta pilo bat gustatu zitzaidan, ea. Eta hondartzara joan nintzen, eta ara non konturatuko zarete, ea, noiz esaten dugu, ea, zehazka kanta batean. Eta hondartzan dengoela beti iramaten dut kuaderno bat, ara non lurrak hitz egin zidan, benetan, hitz egin zidan eta lurra zen amalurra eta itsasoa zen bere semea. Sentitu nuen itsasoa zela semea eta hori itsasgora edo itsasbera dagoenean ematen du badoala, ez dela bueltatuko. La primera vez que ves el mar, ¿quién te dice que va a volver? Se va y vuelve. Como, bueno, es una reflexión que empiezo a hacer en el poema, mezclando el nombre del pueblo, Ea, con Ea, cuando hacemos la canción de cuna. Y bueno, pues este poema igual, surgió... Elisa, ideia bat, igual egingo dugu guztion artean, poemak badauka satitxo bat, errepikatzen dena, ez? Bueno, Pako irakurriko du lehenengo partea, eta berak esaten duenean ea, igual guztiok errepikatza berriro, ea, holako... Bai, prest? Lo vuelvo a decir en castellano, para los que no, que igual intentamos hacer que tiene una repetición pequeña, con un juego también para que participéis vosotros y vosotras. Entonces, cuando Paco repita ea en el poema, pues nos lo repetimos también, ea, ¿vale? Lo hace 4 o 5 veces, creo. Venga, probamos, ¿Os animáis? mecemos, venga. Ea. Lehenengo Paco, el jefe Paco. Venga, lehenengo Paco eta gero gu. Ea. Taren zuek, ea. Venga, ber lokartzen den itsasoa. Ánimo, Paco. Hemen badago abots bat gurekin gaur ez dagoena eta datzetsu, eta zehazka kanta berak, berari entzungo diogu. Aniku nishawani, awawa bikana shaina, awani bisini, aniku nishawani. Ea. Zehazka kanta.
Amalurrak urrezko zehaska bat prestatu zuen ozeanoa kulunkatzeko. Ea. Amalurrak olatuak elikatu zituen bere bularretatik gainezka egiten zuen itsasadarraren isuriarekin. Ea. Esne horren aparra olatuen espainertzetan zabaldu zen, urra haize kirrikiekin jolasten zen bitartean. Ea. Amalur, zure altzotik behera marea jeisten ari da. Amalur, likido amniotikoak zure umetokia utzi du. Ume nirea, zure urak nire magalera hueltatuko dira. Dena ziklikoa da. Munduko bazter urrunetara bultzatzen eta erakartzen zaituen indar bortitz horrek baga erraldoia, olatu apurtua, itxasoia, edo ozeano barea bihurtzen zaituen horrek, erakarpen horrek, ilargi horrek, nire baitara ekarriko zaitu berriz ere. Oso ondo, Jaisten ari da marea. Mareak behera egin du. Urak apenas lastantzen ditu nire belaunak. Eta isiltasunaren bila aurrera jarraitzen dut. Oraindik eze dagoen itsasertz berri batera iristen naizen arte. Portugetzen arrokak arez ainguraturik daude. Kostaldea orrialde batean gordenaian kuadernoa ateratzen dut. Itsasoa arnasa hartzen ari da. Nire bihotzaren taupadak arratsaldearen erritmo leunean kulunka, itsas xuxurla horretan galtzen dira. Kuadernoa loguraz busti eta ni olatuen zehazka kanta honetan lokartzen naiz. Poema hau Marijerentzat eta Jon Larrinagarrentzat dira. Eskerrik asko. Nora zoaz, Angita? Bidai bat egitera. Bidaia bat egitera? Bai, Nora? ez dakit. Non egon zara azte buru honetan, enteratu naiz? Madrilen egon naiz. Madrilen egon zara? Bai. Orduan Madrilera goaz? Joan Adibidez. etorria egingo dugu. A ber, Madrilera joan da zertara? Pues lagunak ikustera. Zer egin? Egin. Pues nos vamos en tren con Sanguita. A ver, ¿a dónde nos lleva este viaje? Itxaron apur bat, Trenaren ametsa. Trenaren deiatiatik ikusten ditudan makaletan, bidaia guztien aurretiko ikara zipristinak usten ditut eskegirik. Huts egiteko kezka, data eta ordutegiak nahasteko beldurra. Begien aurrean pasa den azkeneko mendizkan geratu dira zintzilik.
errua, bidaia luze guztien lagun mina, alboko eserlekuan jezarri da. Ametsak nirnirka ari dira trenbidean. Bazterrean utzitako bagoia astuak, Ibaiak, zuaizkak, haiz errotak, belarmetak, lantegiak, mendiko antenak, argi dorre erraldoiak, atzean utzirik. Eguzki izpiak odei grisazken artean sartzen dira. Gari berdearekin muga egiten duten, zail luberrituak kolorestatuz. Lantegi eta erliebe ezagunek bidaiaren amaiera iragartzen dute. Zer egongo da, geltokiaren beste aldean zain? Berriz ere, erlojuaren orratzek, beste bizitza baten bidaia neurtuko dute. Zure izena marrasten, antzematen ditut. Ah. Nire izenaz dituzte, Eskerrik asko. Nik kafea dut gustuko, baina izan behar da deskafeinatua. Bestela, hartzen badut atzeden aldian, badakizu nik Ekialde Institutuan egiten dudala lan, klaseak ematen ditut momentuz, ja jubilatzear nago, baina momentuz jarraituko dut zertxo bait gehiago. Eta kafe normal hartzen badut atzeden aldian, urrengo klasean temario osoa ematen dut. Pobrez. Así que deskafeinatua hartu behar dut. Eta, hobetotea, ze horrela ez dut arazorik. Cuando tomo café normal, que no sea descafeinado, pues, aunque sea por la mañana, pues es que si tengo una clase al momento de tomarme el café, que les puedo dar todo el temario. Cuidado, Lidia, con todo tu alumnado que tienes ahí, no sé si te pasará lo mismo. Parecido. Así que, yo aunque tome también un café a primera hora de la mañana, me hace efecto incluso tarde-noche. Y pues esta vez yo pedí un café normal. No, perdón, pedí un café descafeinado, pero me lo trajeron normal. A veces las máquinas se confunden. Y claro, ¿qué ocurrió? Toda la noche sin dormir, como la canción. Y es lo que tiene también, toda una noche sin dormir, que das vueltas y de un café no descafeinado surgió este poema. Vosotras imaginaros que habéis tomado un café normal, que estáis toda la noche sin dormir. A ver dónde os lleva, dónde os lleve a cada uno y a cada una. Gau deskafeinatua, noche descafeinada. Deskafeinatua eskatu, eta kafe normala ekarri. Gau osoa begirik bildu gabe. Gau osoa ametsak apurtzen edo apurrak josten. Maldan behera, talaiatik kostaldeko geometria inprimatu zitzaidan pentsamenduetan. Amildegitik maldan behera irristatu ziren gaueko orduak, dagoeneko iragana bahituta. Orain aldia erresumindu itsasoarekin nahastuz. Geroa, olatuen indarrak kolpatzen duen bezala, kostaldeko geometria zulatzen. Gau osoa begirik bildu gabe, gau osoa zu gabe. Gauzak ez dira berdin deskafeinatzen gauean. Eskerrik asko. Irakurriko dizuet, orain itsas gereziak. Joan zait, topatu behar dut orain. Este es un poema de amor y en él, veis que mis temas, además del tiempo, la naturaleza, el bosque y el mar. Y al final
salgo de la playa y con cerezas marinas en mis labios. Itsas gereziak. Gabaiak, area eta zeru ertza inork baino beto ezagutzen ditu. Uarte baten itzala darama egapean. Iria mozorroz jantzita, Atlantikoa zeru hartzaz araindi eta sumendien paisaia mutua begiztatu du hondartzaren beste aldean. Alizioek negua desbideratu dute gabaiaren lurraldera. Arearekiko eta hormarekiko perpendikularrean bilatu du babesa. Txalupek, mareak kulunkatzen dituzten gunean, olatuak apenas iristen diren lekuan. Txoko horretan, ur bazterretik atera eta nire ezpain itsas gereziak eskaini nizkizun. Eskerrik asko. Eta orain badago bat errepikapenak, izenburua duena, baina errepikapenak pues hori ikasten da con las repeticiones. Como ha dicho antes Sangita, zer egin o egin ala ez, egiten baduzu eta gaizki ateratzen bada hurrengoan badakizu. Ez egin, edo igual egin berriro, horrela ikasten ari gara. Repitiendo. Este es cortito. Errepikapenak. Iragana errepikatzen ikusi dut gaur. Itxura dirdiratzu horren azpian belartzarrak identifikatu ditut oraingoan. Iraganeko asmo gaiztoak antzematen ditut. Entzun berri ditudan hitz horietan. Zahartzen ari naizela gaur konturatu naiz. Eskerrik asko. Esadazu, Esadazu, Zer? Ez didazu zerbait esan behar? Bai, esango diate zerbait. Edo noiz. Noiz, nik uste du ja ekaitza zetorrela. Bueno, ekaitzarekin Paco dator. Paco, con esa voz que tiene, nos va a hablar de la tormenta. Eta ekaitzarekin berdin gertatzen da. Deskribapen bat dago hasieran, ekaitza arrun baten deskribapena, baina gero deskribapen horrek eramaten gaitu beste leku batera, gerra batera. Ekaitza dator. Ba hori, ekaitza dator. Instant batean zerua itxi da. Haizeak oraingonetan eguzkiaren babesle, hodeiak astintzen ditu. Uzta makina baten burrumba entzuten da. Txoriak egan presaka, ostoak airean garrasika. Une batez, oskarbi dago berriz ere. Ostoen uluek ez dute engainatzen, badator ekaitza. Instant batean, bizitza itxi da. Haizeak oraingo honetan inoren babesle ez, bizitzak astintzen ditu. Gerra makina baten burrumba entzuten da. Arimak egan presaka, bizitzak airean garrasika. Une batez, oskarbi dago berriz ere. Arimen uluek ez dute engainatzen, aterperi gabe nola bizi daiteke. ¿Cómo se puede vivir sin refugio? Horrela bukatzen du poema. Bueno, noiz? Noiz? Bale, noiz egiteko errepikapen badago baitare, orduan aprobetsatuko zaituztegu baitare, bale?
Eta esaldi bakoitzaren hasieran noiz esan behar duzue. Bale, nik lagundu behizuet. Jakiteko noiz esan behar den, bale? Noiz. Noiz utzi zioten gure gorputzek bata bestearen moldera egokitzeari. Noiz. Noiz laganion zure saietze zurren formetan nora ezean ibiltzeari. Noiz. Noiz ahaztu zuen ihintzak gure egun sentietara etortzeko bidea. Noiz. Noiz hasi ziren gure bihotz taupadak ubide lehor baten zurrunbiloan biraka. Noiz. Noiz utzi zioten gure gorputzetzanek perpendikular desiragarri izateari paralelo bakartuak bihurtzeko. Noiz. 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 Oso ondo, oso ondo. Rikasko. Ana, zer moduz, boleroak dakizkizu? Bueno, ezagutzen ditut batzuk, oiek Los Panchos eta oiek, ezta? Bai, boleroak dituzue gustuko? Bai, buruz dakizkizue? Bai. Eta, Ana, ez duzu pentsatzen boleroek dana dakitela? Gehiegi Maitasunari dakite. buruz dana dakite. Bai, ala ez? Bai. ¿Os gustan los boleros? Bai. ¿Y pensáis que los boleros saben todo del amor? No. Sí. Bueno, de todo habrá para pensar que sí, que no. Pues poema honek badu izenburu berezi bat eta da Malditos boleros. Bolero madarikatuak. Contigo aprendí que existen nuevas y mejores emociones. Contigo aprendí a Bolero conocer un madarikatuak. mundo lleno de ilusiones. Boleroek kutsatzen nauen gaixotasun bat dute. Que las semanas Nire bizitzan maitasunari buruz sentitu dudan guztia. Haiek dakite. Musikak, hitzek, zuzenean zuritzen dizkidate geruza guztiak. Haien pozoia sartzeko. Birus honen aurka borrokatzen naiz. Garrasik abesten ditut boleroak. Bioskada kusatzeko. Baina alferrik beti galtzen dut. Bolero madarikatuak, atera nire burutek, nire memoriatik. Ez duzue ikusten ez dudala antidotorik. Nire bizitzan, maitasuna sentitu dudan guztia. Boleroek dagoeneko bazekiten. Y contigo aprendí que yo nací el día en que te conocí. Eskerrik asko. Bueno, orain irakurriko dizuet poema bat nire semeari eta alabari dedikatuta. Eta da, Enarak. Begira, nire semearen logelaren ondoan, leioaren ondoan, teiapean, Enarek bi kabi jarri. Bueno, hasieran jarri zuten kabi bat, abi bat, eta gero, oren demorarekin gustatu zaielekua, eta bi. Baina haiek daude bi, eta nire semea ja, alde egin du, egan egiten du. Eta irekitzen dudanean leioa eta begiratzen ditudanean batez ere udaberrian etortzen direnean eta berriro kumeak txiokat daudenean, daukat un poco de melancolía. En la habitación de mi hijo, que está por ahí,
pero ya no está en Gasteiz, él ya vuela, vuela afuera. Junto a su ventana, en el alero, hace años ya pusieron unas golondrinas, un nido. Ahora ya hay 2 nidos, 2, uno para mi hijo, para Josu, y otro para Ania, para mi hija, para los 2. Y cada vez que abro la ventana me da siempre cierta melancolía, ¿no? El recordarles de pequeños. Y este poema pues se lo dedico a mis hijos, a mi hijo y a mi hija. Pues vamos a ver dónde estás. Enarak se titula Golondrinas. Semearen logelako leioan, urteroko abian, enararen kumeak txioka ari dira. Lehenengo aldian bezala, unkitu egin naute. Uztaia, laster nagusituko dira eta aske egingo dute egan. Nire kumea, egin aske egan. Nire bihotza ez da zure kaiola. Itzuli zeu ere udaberrian. Le digo a mi hijo y a mi hija que mi corazón... ¿Dónde estáis? La jaula esta, que mi corazón no sea una jaula, que vuelen libres. Eta hasiko gara ja azken poemak irakurtzen, irakurriko dizuet bat, Las últimas cerezas izenekoa, azken gereziak, izango da urrengo liburuaren, poema batzuk bai erabiliko direla urrengo liburuan, itxulita, izango dira ezberdinak, pero bueno, izango dugu, urrengo liburuan egongo da Las últimas cerezas. Azken gereziak. Mirad, en este poema lo que cuento es que se puede ir a una agencia de viajes, mirar los viajes en la portada. Puedes ir a un hotel y desde el hotel hacer una foto desde una terraza que tenga piscina y ver cualquier monumento. Pero ahí no está la emoción. Para mí la emoción estuvo en un día que cuando ya no esperaba que los cerezos tuvieran cerezas, me acerqué a uno de ellos y allí, bajo unas ramas, estaban escondidas las últimas cerezas. Azken gereziak hartu ditut gaur. Zein baino zein ederrago, ostoen artean uzkurtuak, txoriek ikusi gabeak. Ez dut zoragarritasunik topatu luxuzko hotel baten igerilekuan. Luxuzko hotel baten terrazatik monumento bat ikustea, argazki polit bat besterik ez da izan. Atzera begiratzen dut. Etzegoen zirrararik, bidaia agentzia baten aldizkariaren azalean eskutaturik. Olimpoko jainko zenbila aritu naiz, kateatu nauten paradisu artifizialak topatzeko. Gaur, ezer esperoen nuenean, hortxe, ostoen artean eskutatuta, zirrarak eraldatu nau. Arratsaldearen ispiluan, zein baino zein ederrago, ostoen artean uzkurtuak, txoriak, ikusi gabeak, azken gereziak hartu ditut. Orain bai, orain ez adazu zerbait. Venga ba. Zer esango du? Ez adazu. Zein da zure begietan dir egiten duen ilun sentia? Entzuten alduzu itxasgora zurzurien xuxurla estian. Iristen aldira olatuak zure oinak lastantzera. Nire oxigenoa arnasten aldute zure birikek. Gogoratzen aldute zure eskuek
nire gorputzaren geometria. Gordetzen aldute zure Espainek azken gerezien zaporea. Nita zoroitzen alzara, limoi ondoaren usainak heltzen zaituenean? Bueltan izango alzara udazkena bihotza ostorik gabe utzi baino lehen? Esadazu. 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 Zure baitan. Os invito de nuevo a un paseo por el bosque y a sentir esa madre naturaleza. Bueno, eskerrik asko Iñaki eta Eloiri, ze irudiak haiek bideoa Iñaki grabatu zuen eta montaia Eloik egin du. Zure baitan. Jainkoak bizi diren lurraldean, isiltasunaren erritmoa, ur hotzaren perkusio etengabeak zehazten du. Iratzeak urertzaren esanetara makurtzen dira, pago erraldoien ostoek emeki dantzatzen duten bitartean. Arroketan sortutako zuloguneek, aspaldiko kondairen zehazka, aterpe ematen diete jadanik humus diren negu zaharren eskaintzei. Egunaren azkeneko argi izpiek altxatu duten urrezko bidea beirate bihurtu da pagoaren oinetan. Arintasun osoz bizi naiz zure baitan, ama lur. Nire pausoek ez dezatela zure jainkotasuna urratu. Bueno, orain ikusten ari gara asko. Hemendik aurrera gehiago eta gogoratuko zarete. Zer sentitzen du hosto batek erortzen denean? ¿Qué siente una hoja cuando cae de una rama a la que estaba sujeta? Pues ese tiempo yo lo veo como un tiempo de libertad. Aunque esa hoja sepa que debajo le está esperando la tierra y quizá las espinas de la vida, todo ese tiempo que ha estado volando ha sido libre. Neuk ere badut amets bat. Ostoa udazkenari aurrea hartuz, airea dabil egan. Aizerik gabeko zurrunbilo eroan, orekari eutzi nahian. Armiar mazarea euskorrean, kulunkan dagoen bitartean, zorutik urrun, dantzatzeari utzi gabe, tximeleta amestua izango da. Behean lurra, masusten zehazka, esperoan dago. Nork egingo lioke uko, zoriontasun momentu horri, amaraunean, eskegita egon arren. Neuk ere, amets bat dut. Bueno. Eskerrik asko. Mila esker. Pausei. Bueno, mila esker. Bueno, ez esango dizuet. Bihar egongo naiz irakurtzen ere bai, 7etan Elkar liburu dendan, eta nahi baduzue, pues bueno, berriro entzutea, ara joan zaitezkete. Mañana haré una lectura también en Elkar, a las 7 de la tarde, que si os apetece seguir escuchando, mañana ya será íntegro en euskera, pues ahí estáis invitadas, invitados a ir. Y mientras tanto, pues
A ver si leéis el libro y si os gusta. Awani bisini. Awani